Bueno, alde batetik uste dut Euskararen hiru lurralde administratiboetan eman den prozesu hori ja bururatu egiten dela eta bueno, pozgarria dela guretzat ere Euskararen lurralde osoan ondare imaterial bezala izendatuta egotea eta ja hori badela lorpen bat, ezta? Eta hortik aurrerako guztia, bueno, ikusiko da nola etortzen den, baina gutxienez bada izendapen hau badela dagoen mugimendu oso bati egindako aitortza, orain arte egin den lan oso bati egiten zaion aitortza, ez dela besterik gabe datorren izendapen bat, eta uste dut badela validazio bat ere orain arte egon den lan guztiarena, eta ondare inmaterial hori, inmateriala bai, baina inamobiblea ez dadin izan, mugimendu oso bati egindako aitortza dela, eta ondarea bera ere mugimenduan egongo dela. Orduan uste dut aurrera begira ondare izendatu izanak izan ditzaken transformazio horiek mugimenduak berak erakutsiko dituela, ezta? Baina igual, bueno, printzipioz esango nuke badela egindako bideari aitortza bat, eta aurrera begira ere, bueno, erabaki konsekuente batzuk hartzea izendapen honekin bat doazenak edo.